Bueno, beho, esplikatuko jat modu hontan, pixkoet web horriaren kontu hori. Hau badakik gaudek gure web horria, ezta? www.zumaiagatxei.eskuntza.net nahiko luzeatakora pilatu edek, baina ohitu beharko diegu. Hemen barruan, sortu diat zera bat, motoi bat, gurasoen zuen horriara joateko, bai? Gurasoa klik, eta hor sartzen zateia zuen horrian. Zuen horrian, momentuz, oso oinarrizkoatek, bai? Zauzkegu, eskerreko zutabean sartu dugu formulari bat. Zergatik, guraso batzuk eskatu dute einikan alta hartzeko aukera izatea. Aurreko web horri zarrean bazegoan eta hemen ez. Hori egin dugu, ezta? Orduan, nahi baldin bazue alta hartu einikan, seme-alabaren falta gutxegiteak edo notak edo dena delakoen jarraipen egiteko, hemen idatzi izena, lehen abizena, e-maila, ikasleen izena abizenak, aukeratu zen mailatan dagoen, eta gero markatu einikan. Eta norbeti nahi baldin badu baita ere, web horri honetan alta hartu, idatzi izateko, baita ere markatu. Enviar, eta gu jasoko genduke, eta emango genuke guraso hori alta. Hori eskerreko zutabea. Erdian, momentuz, jarri dugu blog bat. Beste zerbait nahiagoa duzu esan. Bloga zertarako ematen duelako aukera idazteko, ez dakit, nahi dena. Bilera dagoela, edo bilera pasatu den horreko bileran, edo dena delakoa. Gero hemen faltaek web horrian, hemen zazko, botoia bebe, ezta? Hauek menu boti-botori sakatu, eta behan goitibera menu bat agertzen dek. Eta hor dazkazue, jangela, garraioa, informazio orokorra, aurkezpena, non gaude idazkaritza, organigrama, instalazioak, bat gauza, ezta? Hemen ere, zuen horrian gauza berbera egin daiteke. Pasatzen dena, nik etxek ezer sartu, orduan zuek esan behar diazue. Baina nahi duzu informazio orokorra, eta hor sartu, ez dakit nor gara, gure helburuak, zertan hatzen dugun parte ikastetxe honetan, sekuota dago, sekuota ordaintzen dan, zuek ikusi zer nahi duzuen sartu. Neri esan, eta hor jungo gaituk irekitzen horri berriak eta menu berriak. Momentuz, formulari hau eta bloga. Zer egin behar da idazteko blog honetan? Behar da mengoian sarrera sinadura, klik, eta gartzen da erabiltzaile izena eta pasaitza. Momentu hiri alta eman diat, ipeio eta pasaitza, momentuz, 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta sartu. Horrekin, hemen goian daukak aukera pasaitza aldatzeko. Juten baldin behiz nire kontura, hor nire kontuan, kasu hor eskuineko zuta, hemen zerbait aldatu nahi baldin behiz, aldatu, euk ikusi. Goin eskuineko zelan daukak pasaitza. Klik egin pasaitzan, sartu pasaitz berri hemen, eta hemen gorde eman dakitu. Eta pasaitza aldatu dezeok. Zer egin idazteko, sarrera bat egiteko. Hemen eskuinen daukak, gehitu blog sarrera. Klik hor, eta idatzi. Jarri bat test, baina izan daike, edo zer gauza. Bilera deia, edo komentatzea aurreko bileran izan dako zerbait, edo zuk ikusi. Behin, izen buruatan, nahi dena idatzita gero, argiteratu hemen behan, argiteraturi eman, eta daukazu hemen, sarrera berri hori hemen txagartuko guke. Momentuz ezabatu ingo diat. Ezabatu ingo diat eta kitu. Momentuz hau xede guztia. Besterik ez.